Kaixo guztioi, gaur bidaia ikusgarri bat egingo dugu denboran atzera, historiako zibilizazio liluragarrienetako batera, antzinako Egiptora. Pentsa ezazue, milako urtez basamortuaren bihotz-bihotzean loratu zen imperio bat. Eta dena, baina dena, gauza baten inguruan zebilen, ibai baten inguruan. Hori da, hain zuzen ere, gaur argitu nahi lugun galdera handia. Nola demontre lortzen du zibilizazio batek 3000 urtez bisirautea, basamortuaren erdian. Begira, galdera honi erantzuten diogunean, antzinako Egiptori buruzko ia guztia ulertzen hasiko gara. Gakoa hor dago. Eta erantzuna, begira, hor daukazue, simplea dirudi, baina izugarri indartsua da, Nilo ibaia. Baina kontuz, Nilo ezen besterik gabe ura ematen zuen toki bate, askoz gehiago zen. Zibilizazio osoaren arima, motorra, bihotza izan zen. Ondo, goazen gure ibilbidearekin. Lehenengo Niloren garrantzia zaritikoara. Nola aldatu zituen lurra eta baita denbora bera ere. Gero, gizarte piramideari helduko diogu, ea nola antolatzen ziren. Hortik, faraoen boterera egingo dugu salto. Eta bukatzeko, haien artea eta sinesmenak aztertuko ditugu, betiko bizitzaren obsesio hori. Animatzen? Bueno, az gaitezen. Lehenengo gauza eta garrantzitsuena, ulertzea da Nilo ez zela paisaiaren parte bat, ez. Nilo zen paisaia bera. Berak markatzen zuen dena, geografia, bizimodua eta baita denboraren igarotzea ere. Pentsa, Egiptoarren mundua bi koloretan banatuta zegoen. Alde batetik, lur beltza edo kemet. Hori zen bizitza, ibaiaren ondoan zegoen lur emankorra. Bestetik, lur gorria edo deseret, basamortu itzela. Arriskutsua bai, baina aldi berean, babesesi natural bat zen. Bizitza eta ariotza, beltza eta gorria, dena ibaiak definituta. Eta hemen dator magikoa. Ibaiaren ualdea ez zen ezusteko bat, guztiz kontrakoa, erlojioak bezain zehatza zen, eta erlojio horrek Niloren zikloak alegia, Egiptoaren bizitza osoa markatzen zuen, pentsa zer nolako segurtasuna ematen zien horrek. Eta nola antolaten zuen bizitza? Begira, egutegiarekin. Guk 4 urtaro ditugu, ezta? Baiek 3, eta denek Niloren arabera. Lehenengo uiolde aldia, ibaia hasten zen eta lurra ongarriz betetzen zuen. Gero erintza aldia, ura jaiztean lurra beratzorretan landatzen zuten eta azkenek noski ustabilketa, lanaren frutuak jasotzeko garaia, simplea eta eraginkorra. Bizitza uraren arritmoan. Ondo, beraz, lurra eta denbora ibaiaren menpe zeuden, eta jendea, jendea ere bai. Ibaiaren ordena horrek, hain zuzen ere, oso egitura sozial zurruna sortu zuen, oso jerarkikoa. Eta egitura hori irudikatzeko, zer da Egiptoko simbolo nagusia? Piramidea, jakina. Eta ez da kasualitate, metafora perfektua da. Goian, jende gutxi botere guztiarekin. Eta behan, oinarri zabaltzabalean, gizarte osoa eusten zuen jendea andana. Piramidearen puntan norbestela, faraoia. Baina kontuz, hau ezen errege bat solik, jainko bat zen lurrean. Bere lan nagusia, Maat delakoa mantentzea, hau da, unibersoaen ordena, oreka, dena ondo joatea. Berak utzegin ez gero, dena pikutaga joan ziteken, kaosa etorriko zen. Beraz, imaginatu, bere botera erabatekoa zen. Faraoiaren justu azpian, noski bere konfiantzasko jendea. Nobleak eta apaitzak. Batzuek lurrak eta gobernuak kudeatzen zituzten, besteek jainkokin harremana. Eta maila bat berago, esan genezake, klase erteina zegoela. Soldaduak, merkatariak, artisauak, imperioak funtzionatzeko ezinbestekoak zirenak. Eta oinarrian, piramidearen pisu guztia nork eusten zuan, nekazariek, pentsa, biztanleriaren ia uneuna bereatzi hobei. Haiek ziren, beren izerriarekin, dena martzan jartzen zutenak. Eta haien azpitik, mailarik bazuenean, esklaboak, askotan gerrako presoak. Argirago ezta, oinarri hori gabe, piramide osoa erori egingo zen. Eta hau oso garrantzitsua da ulertzeko, nekazari horiek ez ziren beren lurren jabe. Ez horixe, lurra faraoiarena zen, haiek landu egiten zuten. Eta trukean, uztaren zuti handi bat zergetan ordaindu behar zuten. Eta produktu horiekin finantzatzen zen dena, gobernua, armada, templu errandoiak,
Eta bai piramideak ere bai. Bale, hori da argazki orokorra, gizartearen egitura. Baina, jakina, 3000 urteko historia batean gauzak aldatu egiten dira. Faraoen botereak ere izan zituen bere gorabeherak. Egin dezagun bidaia azkar bat historiako aldi nagusietan zehar. Egiptoko historia luzea normalean 3 garai handitan banatzen da. Lehenengoa, Imperio Zaharra, hau da piramiden garaia hitz batean. Gero, Imperio Ertaina etorri zen, nolabaiteko berreraikitze eta egonkortasun aroa. Eta azkenik, Imperio Berria, Egiptoren momenturik distritzatzuena agian, faraoi konkistatzaile handien garaia Tutmosis edo Ramses II bezalakoak. Eta gero, poliki-poliki gainbehera hasi zen. Eta oso interesgarria da ikustea nola aldatzen den boterea adierazteko modua. Imperio Zaharrean boterea berdin piramidea, betikotasuna harrian gordeta, baina Imperio Berrian boterea beste modu batera erakusten zen, tenplu eraldoiekin eta faraoi gerrarien irudiekin. Funtzean boterea beste hor zegoen, baina marketina nolabait esateko aldatu egin zen. Olain galdera garrantzitsuena, zergatik hartu zuten horrelako lan itzela. Piramideak, tenpluak, zertarako? Erantzuna ez dago politikan, erligioan baizik. Haien sinesmenetan eta zehatzki betiko bizitzaren ideian. Lehenik eta behin, Egiptoarrak politeistak ziren. Zer esan nahi du horrek? Jainko asko zituztela. Eta jainko horriek naturako indarrak kontrolatzen zituzten. Ra, eguzkia, Osiris, hildakoen mundua. Jainko mordoa bakoitza bere zereginarekin, unibertsoaren oreka mantentzeko. Baina jainko guzti horien gainetik, bazen ideia bat, dena baina absolutuki dena baldintzatzen zuena. Eta ideia hori zen, herriotza ezela amaiera. Inola ere ez, bidaia baten hasiera besterik ez zen. Arima ilezkorra zen. Eta horrek, noski, dena aldatzen du. Pentsatzezazu, norbaitek esango balizu heriotzaren ondoren betirako biziko zarela. Nola prestatuko zinateke bidaia horretarako? Zer eramango zenuke zurekin? Egiptoarren erantzuna argia zen. Betiko etxe bat ereiki. Eta hori ziren haien hilobiak. Ez pentsatza zulo soil bat zirenik gorputza usteko. Ez, arimarentzako jauregiak ziren. Betiko bizitzarako prestatutako etxeak, beharrezko guztiarekin. Eta jakina, etxe hauek evoluzionatu egin zuten. Hasieran mastabak zeuden, sinpleagoak, gero lapurretatik ihes egiteko hipogeoak sortu zituzten, arkaitzetan zulatutako hilobi eskutuak, baina faraoientzat eraikinik handiena zegoen, piramidea. Ezen hilobi bat bakarrik, zerurako eskailera batzen jainkoengana igotzeko. Eta horrela, hasierako puntura itzuli gara. Ikusten dena lotuta dago. Lur emankorra, gizartearen antolaketa, faraoien boterea, betiko bizitzan sinestea, puzzle baten pieza guztiak bezala, eta denak ibai batek lotzen ditu. Ni lotzen, azken finean, Egiptoko sistema eragilea. Eta bukatzeko, pentsatzeko galdera bat utziko dizuet. Egiptoren kasuak argi erakusten digu geografiak nola molda dezakeen zibilizazio oso bat hasieratik bukaerara. Eta gaur egun gure munduan zenbateraino baldintzatzen gaitu gure inguruneak, kontrolatu ezin ditugun gauza horiek. Hor usten dut, eskerrik asko entzuteagatik eta oraingora arte.